Esan eta hemendik gonbitea, jendeak ondo pasatzeko, gozatzeko, lagunekin eta familiakin egoteko gau ederra delako, eta sua tamainan egitea. Garrantzitsua da beti eremu pribatutan batez ere adin nagusiak egotea suaren kontrolarekin, ze askotan gero ordu batetan bai uzten zaie adin txikiei jolasean ibiltzeko, baina beti heldu baten ardurapean. Eta edozein susto arazo berdin duela, esan gu ara joango gea laguntzea, ez izateko beldurrik zigortzeko joango garela, garrantzitsuna da emergentzia horri aurre egitea, gero itzein beharrekoa itzeingo da, itzein behar bada, baina garrantzitsua da inork beldurrek ez izatea, eskutik juten balin basaiola sua, deitzeko mesedez, 082 zenbakira, edo bat bi zenbakira, eta emergentzia taldea joango gea emergentzia horri aurre egitea.